Ziur nago albisteak entzun dituzuela. Klik inusente batek sistema oso bat puskatu dezake. Horrela gertatzen da, pauso. Simple gesten da, phishing email bat, ez deskarga susmagarri bat, klik egiten duzu. Eskutuko karga, txiki bat zaurgarritasun baten bidez sartzen da, eta bere hasia landatzen du. Gero, erreplikazioa dator, kodeak bere burua kopiatzen du fitxategietan sareko partekatzeetan zehari zilean eta azkar. Zure datuak enkriptatu ditzake, erreskate eske. Kopiak ezabatu, atzeko ate bat ireki, erasotzaileek nahi dutena egin dezaten. Bitartean, sistemaren errendimendua jaisten da. Alertak pilatzen dira, askotan beranduegi. Prebentzioa da mugimendu indartsua softwarea eguneratu. Faktorean hitzeko autentifikazioa erabili. Virusen aurkako programa fidagarri batekin eskaneatu. Lineaz kanpoko kopiak mantendu.